Nire lehenengo oroitzapena dekotenanik da entrevista gune. Bai, badakit egon zirela zuzendari moduen Blanki eta erretorre kontseiluko kide moduen egon zen Mareasun Barandiaran. Eta entrevista indostien, eta bueno, esarriztien edo esaztien zeintzu zen baldintzak, eta bar, da, bueno, nik esan aben, aukera bada, da, venga, sartuko naz, ez? Probetako zer dan hau. Eta, bueno, nik esan aben, deitxu eskero eureke hartuko nabela, zegoela arazorik, eta esazte, bueno, itxaron egun pare bat, eta jakin duzu, baietza edo zetza edo zer da. Da, bale. Da, joan nintzen nire gerdikera, da, ero gabaz, ustal bukaera esan, da, zornotzako jaize zien, da, zornotzara joan nintzen gaba horretan, da, holan banor handik, eta nun ikusten dut Blanki, nire, entrevista goizine egin jakoa, boletoa saltzen. Ikastolako kotxea, ikastolaren alde kotxe bat zozketatzeko boletoa saltzen. Raro, inaltan erbi hori zen, jode, zuzendari ze, eta hemen zelan zegoen nuke, apie de calle esaten dana, hemen borrokan. Ez genekien, ni behitzat, nik genekien nun zegoen elorri zo. Eta, harin ikusi duen mapan, eta berak, gogoratzen dut, berarekin etorri nintzera lehenengo aldiz, elkarrizketa ere Blanki eta Mariasunek egin zidaten biak, eta segituan, zan zidaten baietz, berriro etorri nintzen, eta, izendatu ninduten LH bat, eta biko tutorea, orientatzailea, laguntzamelako arduraduna, eta lehen esan dudan bezala ere, oiotegiko zaintzailea eta negutegia, eta nik esan Iruñakoa izanik, eta ez nekien hori nola kudeatu, zuk esaten zuen moduan, eta ikasle asko bai ziren baserrikoak eta txondokoak eta handik eta hemendik, eta beraiek 6-7 urtekin, eta Josune Munitzak ere laguntzen zidan izugarri, baina beraiek gidatzen ninduten pixka bat zeregin horretan, eta benetan olioak eta oliarrak gorrotatzen dituen, eta gaindik ere ez ditut guztoko, baina egin nuen gara hartan. Eta, alantzik etorri nintzen. Etorri nintzen bariku goizetan, DBH-en frantzesa emotera. Eta, nik hau ekipo hau egon kortuko hona neure dinu barriz dizela, eta, egiz izan, urte horretan DBH, ja DBH-en bageunk esan, ja lehenengo generazio laugarren mailan. Eta, gauza politiek, ni barriz den nintzen irakaskuntzan, baina, adibidez, DBH bat bikuek dana gela baten, hiru laukuek beste gela baten, dana nazien, eta, hori normal esalakuen, edo, gero akorduen dekot baite jolas ordu guztizetan ikasleek patata tortille saltzen etorten ziela irakasle gelara, eta kafi, eta, zaintzen gintuen fenomeno da ikasleen bati tortille aztuten basakon, gure zu goizeko 10etan etorten zan, eta akorduen dekot, giro oso polite, oso txeko, oso familiarra eguen. Akordatzen da, Elorrioko plazan gatu gintzezan ugarritak. Gatu gintzezan ez euskun, ugarritak baitzi hauela hemen. Eta, hori izango zen, ez izango zen, ez epoka izango zen nik, septiembrien tolo gintzezan hona. Da nekana jaizu zen juniuen. Da, baitizan guntzen. Gero tolo gintzezan etxi ikusten, etxia. Berak ikarrizko nona. Da etxi egon zen, nire ailegeta tenferadero bat horrengo. Eta, klaro, bademo obri ingenen pizkat, ugarrizak zertuzkun, da etorren nintzen bizitzen septiembrien. Septiembrien hasi nintzen ati izabatu zen, lehenengo biherra zen. Ati izabatzie, goizien, eta ati ikitzi. Eberdizen ati zabadu eta ati ikitzi. Eta arratzaldien, ati ikitzi. Eta gero dana garbitu. Osea, goiti beraino dana, garbitu eskobiaz eta komunek eta kanpo eta zaindu. Zaindu. Eta nergoen kalifazio izetu eta gero horan egonetzen ezak izan bat tien. Eta gurasko etorti ziren, limpieza generala egin, zapat balikuetan. Orduen ni preparamentzen material bat,
eurek ikaratzeko gurasoek, barikuetan, da aztien ziertzen nola. Eta gogoratzen dutena oso ondo da, Iñaki ditu zoztala, entrevistarako. Eta hasi baten pentsatzen hamen broma bat zala. Bai, txintxirri ikastolatik, ez da gizera, eta txintxirri ikastola. Nire egia da, kurrikulum pila bat botan hausula ikastetze guztietara, eta baina ez nauzen gogoratzen izena. Eta txintxirri ikastola iteinaten apurbet, graziosa, batezle, nire osabak beti dali txikitetik ditu izan ez delako txintxirri. Ene barik, pequeño demonio erdea, eskerako izan bala. Eta torri nintzen nuen, Iñaki den entrevista, RTB kontseiluko ustetea Aitor Soria egon zala. Eta, hain entrevista, erakutsi zoztien ikastola guztie, gogoratzen dut, batez be patioa obratan den apurbet botata hauela. Baina, konta bazten, batez be ikastola berezi ezala, txikitsue, irakasle eta ikasleen artean kriston hurbiltasuna hauela. Gogoratzen dut bai, izendatu egiela saioa, ez dakit izan daite, baina Josun Andrea edo neskea. Nire tutore modura, apurtxo bete, hasieran nik galdute barri bakarra nintzen ez, apurro gauzak erakusteko, espliketako, eta eta gaur egun nire semea aurten urtean hasi izan ikastolara, oin laburtu dekoz, eta saioa bai bere tutore moduraz. Egon gotxe zan temporale baten, 30 irakasle egon zen. Txelako junta rektorak egiten duzen maizen, baina itzelak, Osea, 30 handerin gozien, da gero junta rektora batzuk mai baten, eta egiten zan, ez da niko goi, nik eta izan bat egiten zan. Krisialdia baino lehen diozu? Horretik. Nik oso txartu. Hor, temporale bat oso txartu. Pasa baino zen. Maiasunak eta abizio, behien, egunero, oso txartu. Eta, nik sinisten handerino batzuk, holako jarreri eukin bila benizki. Bai, gu, esan dugu moduen guk hori ez gendun bizi, bai, horren ondorioek edo horren ostekoak, bai, tokeiakune guri bizitzien, bai, eta bakontzak alizaten genduzen apurrek ipinitzen, lortu gendun aurrera hitze, bai, ez dakit, nosi zen urtetan, baina, momentu baten jelditzu ginen, ez dut, 85 ikaslekin, jasaten zen duen. Honek benetan aurraren bide honek ikastole, 85 ez da izan bazien ikasleak. 88 ikasle egin guzan. Horra diozu, horrek zenbakize kaso honek aurraren bideu. Berdi konbentzi dut edo guztiz konbentzi dute, aurrera engen duen, eta gaur egune, emoten dagoela, ikusten dena honek aurrera jarraitzu bidagoela eta jarraitzen dagoela. Egiz da igual momentu horretan oso konstiente ez ginela beste fase baten sartzen gengo zela, baina hemen oso argi ikusten zen alde batetik min eguela alde batetik, baina batez be zelako gogu euen ikastola aurrera atarateko. Eta guri esoskun ardure, 22 ordu lektiba, 26, zein 30. Egin bizan eta egiten gendun. Holan ulertzen gendun eta uste holan ulertzen dugule. Eta gero hori, oso nekatute eta urtietan lan pilo bat enge, baina beti ilusio ondizaz. Bai, ikusitxe ondokoak behitzen dagoela, nobera behitzen du holanda behusi eta aurrera. Uste duz, zailtasunak batu egin gintuela asko, jaso genuen zeudenen iragana edo esperientzia eta beraien atzetik joan ginen, oso gutxi ginen eta lankideak eta lagunak gehienok behintzat sortu genuen talde bat oso kohesionatua eta nik uste momentu batzuetan ahaztu zitzaigula soldata bat zalata dela ikastolan hor sartu ginen ikastola apar bezala ere burugo horra naiz, sartu naiz nintzen oso ondo trenbide horretatik eta gogoratzen dut batzuetan zegoela dirua edo ezin genuen igoera aplikatu eta berdinez, dirua da, baina
Ez, zan lan bat baino gehiago, zan ikastola batera behar zan, bai. Eta horrela atera zan. Ere, orain oroitzapen oso onak ditugu, baina gogorra ere bazan, eta estresantea, eta tentsio guneak ere egon ziren. Geratzen gara positiboarekin, baina gogoratzen dut egun bat osoa benetan nekagarria zala eta batzutan ezin ginela iritsi gauza guztiak egitera. Ni beste zentru batzutan egon, beste ikastetxe batzutan egon izinaz, eta holan batez be, hemen jendeak dekon laniteko, Iñaki komenta da baina, ezta? Laniteko gogoa, beste zentru batzuk askoan paraute, harri-harri da. Baina hemen, ni berez 2004an sartu nintzenean, ustot, ez da aurreko urtean lortu zenduen edo lortu genduen zilarrezko kua, ez da? Ez da hori izan Eta ni sartu nintzenean, danak egoa zen, berez hor erabaki izan, urrezko kuaren bile joatea, ez joatea, eta erabaki izan, baiezkoa eman zen, eta danon artean, eta hor, egi esan, bakotza bere papelean sartute, jendeak kriston lan nahi eta Iñaki esaten dagoena, ez da? Ordu estrak sartuta, bakotzari berdinakon, soldata, totalmente. Eta azkenean lortu genuen, bakotzan izerdiegaz lortu genuen. Eta hori nik beste zentru batzuetan ez dut ikusi zen. Eta hori da niri berez, ikastola honetatik berez gehien gustatzen satana. Ikastoletan beti erronki da, gure ikastoli horregatatik eta gure umiek gure kulturan eta euskeraz eta nik uste dut ikastola guztian sentimentu hori badagoela. Hemen adibidez nik izen azpimarratuko nukena da, zelako, lehorrezko ikastola, igual txikiz edalako, igual zuek esaten duzuen implikazio horretatik badatorrela, familiza bada, eta nik uste dut familiza honek oso argi dekola, bizi izen dauen guztizetik, eta oso argi dekola errezek berak sortu gala ikastolie, eta errezek aurrera atako daula, eta gaur dagune, holan izen dana, ez da? Handeren da, umien da, gurasuen da, hori, ez dakit, postasun eta lanetzi eta alde guztietara joeti eta eiki eta etzarati eta nik hori hemen izan dut. Nire kasuan, ikastola zaletasuna ez nuen hona etorri nintzenean, nahiz eta San Fermin ikastolako ikasle hoia nintzen, baina ez nuen olako konpromiso bat, eta Josunek egin zidan harrera, baina ere joan zan pixkanaka eta sartu zidan zainetatik, edo nik ez dakit hor txute bat ikastola zalea, eta oraindik ere gaur daramat 11 urte zuzendari Nafarro aldean, eta bizi naiz oraindik hasierako txute horietatik eta indarra ematen dite aurrera egiteko, zailtasunen aurrean, zeren Josune zan borrokalari bat apartzen. Hemen ikastolan gauzak, erronka berrizeri eta aurreitzeko, ez dut zagula, beldurre bai puntutxo bet, baina egin bida eta haitzen gendun, hautsen diriz ipin izan da urte beti egon ginen ikasle bategaz. Lehen urte hautsen dirizen ikasle bat egon gendun. Hori guztiz defizitarioa, horrek suposatzen dut diru piloa. Hau badakigu etorkizunera behire bezeren gozkule da, eukiko txabuk ume bategaz, eta hola da ziginean, da gero, gehitxon sartu ziren, da, badoa haurtzen diriz barriz edeko goamen, da badoa aurrera. Ibilaldi jantolatu bide, laukatu baino eskara, laukatu gara, baina ingo, da zuek esan duzu mogen, gurasoen implikazioegaz, ikalde horiak izetakoen implikazioegaz, benetan, zozer, azizek, zozer ernatu deu edo emon deu, zozer bai. Niretzako hon, nik ikusi bazen nien. Nik ibile bazen umiek eskuetan, nik ibile bazen umiek, oin, eure datozela umiekaz, ez da biruzelako alegrentzitzetan. Nik uste dut, gure hamarkada hori hain gogorra izan zana, ematen dio zentzua orain ikustea ikastola, indar berritzen, eraldaketa baten baita, guretzat arrotasun itzela da.